Nik garbi daukat gure esperientzia ez dela arrakastatxua, konbidatu nindutenean horrela azaldu nuen, baina eman ditugun pausoak, jak hemen nagoen, aurkeztu egingo dizkizuet. Vale, aurrenetik, esango dizuet, Gipuzkoako ur konsortzioa zer den. Gipuzkoako ur konsortzioa, 1980 urtean sortu zen, Gipuzkoaren parte handi batetan behintzat, arazoak zeudelako. Eta arazoak zeuden hornikuntzan, hau da, ez dakit hemen nire edadeko jendeare badago, eta Gipuzkoarrak akaso bakarren bate bai, jendea akordatuko da nola, ebia egiten zuenean, orain bezala, iturria iriki, eta ura ez txokolateat urtetzen zen, ezta? Eta aldiz, uda partean, iturria iriki eta urik ez, bainenatan euki behar genduelako, ezta? Bueno, hori zen, Gipuzkoaren parte handi batean genuen arazoa, eta hori nolabait horri buelta emateko sortu zen Gipuzkoako ur konsortzioa. Bueno, asmoa zen Gipuzkoakoa izatea, baina oraindik ere Txingudin badago mankomunidade bat eta Donostialdean badago beste mankomunidade bat, Añarbekoa. Bueno, egunen batean batuko gara. Zer egin dugu Aizkeneko urteotan? Dirue gaztau edo diru inbertitu hobeki esan da, ezta? Azpiegitura falta ziren, hornikuntzan 171 milioi euro inbertitu ditugu, eta, bueno, badakizue baita ere, arazketa sistema ze importantea dan, Europatio zetorren behar hori, eta 201 milioi euro inbertitu ditugu arazketa sistema martxan jartzen. Oraindik ere, hodi batzuk gehatzen zaizkigu konektatzeko, erre guztiak ondo arazteko, baino gehientxuna behintzat egina dugu. Bueno, hori izan da gure ibilbidea Aizkeneko. Eta kuriosidade bat, hori zenek patu du. 112ak estatuak, 104 Europatio ekartzea lortu genuen, eta beste gainantzekoa, Erenaka, diputazioak, Eusko Jaurlaritzak, eta Gipuzkoan, gure eremuan behintzat, bizidienak, gura edaten dute, balin badute edo konsumitzen balin badute behintzat. Bale, bueno, gure situazioa da, lurraldearen 88an gaudela, eta Ermua eta Mallabea baita ere kudeatzen ditugula. Zergatik Ermua eta Mallabea Bizkaia izanik kudeatzen ditugu, hidrologikoki Gipuzkoa direlako. Hau da, barkatu? Horrela da, Aizkenean Bizkaia dira, baina hidrologikoki Gipuzkoa. Bueno, gutxi gora bera, 300.000 biztanle edo erabiltzaile. Zerbitzua, zerbitzua da uraren ziklo integrala esaten dioguna, ezta? Ura ebie jasotzen dugu, presatan, araztegietara ematen dugu, deposituetara banatzen dugu, eta 1997tik aurrea herriko zerbitzua ere guk ematen dugu eskatzen diguten herrietan. Gero, ura hori jaso, garbitu eta errekara edo bialdu egiten dugu. Eta hori, kalitate ikuspegi batekin, ez da? FQM edo hemen enpresatan haitzen zeatenak aitua eukiko duzute, enfoke horrekin. Egoera soziolinguistikoa gurea zein da? Arabakoaren erabateko diferentea. 80%, gure biztanlegoaren edo gure eremuaren 80% euskalduna da edo ia euskalduna. Orduan, gu hasieratio egoera horrekin gure zerbitzuak euskeraz egin behar, eskaini behar genituen. Orduan, bueno, hasi ginen netio, zerbitzu publikoa, legedi bat zegoen, eta bete beharra genduken. Orduan, bueno, arreta zerbitzua euskerazan, edo elebitan, edo, bueno, gutxi gora bera egiten genituen gauzak, gogoz eta beharrez. Baina, ja bai, 2008 urtean, 2008 urtean, hasi ginen, nolabait dinamika bat sortu nahian, eta bai euskarari ziurtagiria lortu nahian. 2008an lortu genuen, gure zerbitzua eskaintzen zuten bulego guztietan gehi gure bulego zentralean, zerbitzua euskaraz bermatzen hasi ginen, edo lortu genuen ziurtagiria hori esaten zuena behintzat. Landutakoak, noski, kanpo irudia eta bezeroen harremanak. Erabat euskaldundu egin genituen, espalin bat zeuden momentu horretan. Gehatzen zitzaizkigun fleko edo zea batzuk, ezta?
2006an, bueno, baina urte batzu pasa ziren, gure zerbitzuak euskara ziren, baina zerbait gehiago nahi gendun, gehientsunak euskaldunak bai ginen. Eta erronka bat planteatu gendun, gure konfort zona hori utzita, salto bat egitea pentsatu gendun zala egokiena. Ez genek egun nola, ze gure egoera die 30 egoitza gutxi gora bera dauzkagula, egoitza bakoitzean egoera diferentea da, lehen hau bate baino gehiago gaipatu duzue, erdalduren bat balin badago gune batetan horrek erdaldundu egiten dola giroa, eta horrelako situazioa anitza genitun. Orduan, bueno, ez genik egun nola aurre egin, somatze gendu noa jutea nahi gendun, ez da, behin zerbitzu euskeraz eskaintze balin bat gendun urrungo pausoa lana euskeraz itea izango zen. Baina oraindik ere, garbi ez genduken hori nola lortu, noiz lortu, eta lortuko gendun, noiz bait. Orduan, bueno, haize hizkuntza aholkularitzarekin hasi ginen lanean, eta, bueno, 2006 garren urtean, bide berri honi ekin genion. Pausoak, bueno, behozin proiektu martxan jartzen den bezala, ez da, horren antolatu, nun gauden jakin beharra daukeu, diagnostiko bat egin beharra dago, noa jo nahi dugun, helburua zehaztu, eta gero hori kudeatu egin behar da, ez da. Hemen, beste enpresa batzuk alderatuz, hasieratio sartu gendun gure kudeaketa sisteman, zuzendaritzako kidea neu naiz, eta euskara batzordeko kideare bai, beraz txertatuta dago gure kudeaketa sisteman. Baina, gauza berri bat zan, eta horri nola aurre egin, eta nola kudeatu, oraindik ez genekigun. Orduan, euskara batzordea sortu genduen, galdetegi bat jarri gendun martxan, harrera oso ona izan zuen, 181 erantzun zuen, eta egoitza guztietara bisita egin genituen. Eta gaitasun mapa bat egin genuen, hasi ginen, Excela, gora, bera, hau oso komplikatua zen, binario hori 240 pertsonak june egiten zitzaigun, eta izkeren esan, mapatxo batean igual errexago ikusiko dugu. Ez da, orduan, semaforon koloreak erabiliz, eta aizkenean piktograma batzuk. Hor bat eseita ordenagailu batekin ikusten balin badezue, bulegoa, arreta bulegoa da. Bestalde, tanto batzuk ikusten balin badituzue, bada araztegi bat, ur edangarrien araztegia. Eta gero hor gezi bat eta beste borobil potologo batzuk ikusten balin badituzue idea Donostitik, zentraletik ematen ditugun zerbitzuak. Eta, kolorea jarri genien, gaitasuna nolabait adieraziz. Ja, diagnostikoa eginda genduken, tripetatik bazeon pertsonan izenak eta gaitasunak gehiago zehaztuta, baina ja argazki batetan ikuste gendun nola genden momentu batetan. Ondorioak diagnostikoa egin da gero, erakundea aurreratuta esan zeguten ginela. Guk sinistu egin gendu, nolako gauzak esaten dizkigutenean, sinistuta jarri egiten ditugu. Baina, hori ez da guk esan dakoa, esan egin ziguten. Gaitasuna handia hori, egia ezan, jende euskalduna asko zegoen eta gaitasuna handia bazegoen. Egoera desberdina zentro bakoitzean, noski, batzutan erdaldun gehiago zegoen, beste batzutan gutxigo, baina plan batekin, ez gendukun, mikroplana batek aspazetik aipatu duzuen bezala, edo plan orokor bat, edo ez genekikun nola ingo genduke, baina lan egiteko prest bai, aldekotasun handia zegoen. Orduan, horri dena bueltak eman genizkion, batzordean, da esan gondun, hemen mikroplana ginezkeo, helburu diferente, ez gendun garbi ikusten, porque gero mikroplan bakoitzak kudeatzeko zailtasunak ikusten genitun, helburu bakarra. Zer nahiko genuke al izango bagendu? Noiz baite euskeraz lan ikia, hori da gure helburua, ados, mundu guztia ados, hori da gure helburua, bakarra. Baina, erritmoak diferenteak, erritmo asko. Eta hori adostu genduen, eta hori izan da gure metodologia, hori izan da gure bidea. Orduan, ja planteatu genduen, garbi daukagu, zein da gure helburua, noiz lortuko dugun, oraindik ez. Baina, hautzagoatz. Orduan, gakoak zeintzuk izan ziren, 2017an ezarritako planan, edo hartutako bide hortan. Norabide argia, noiz bete euskaraz lan egin, aldekotasun handia gendun, zuzendaritza, ordezkapen sindikala, langileria,
alde guztitatik, gaitasun handia zeon, eta gaina garbi genduken gauza bat. Eta euskararen kontra inor ere ez gendula nahi. Kontrariorik ez. Eta ordon malguak izan behar ginen. Hori garbi genduken. Ez gendun inor behartu behar. Lagundu egin behar genion nahi zonari. Baina inor ez gendun frentean nahi. Alboan nahi bali mazun jarri, gurekin etorri nahi ez zuelako, bale, etorriko zan bere denbora basatuko zan, bere erreleboa etorriko zan, baina inor ez gendun kontra nahi, oso garbi genduken. Bueno, behin helburuak zehaztuta gero, hoien berri eman bar genien, egoitza guztia bisitatu genitun, eta erritmo diferenteak zirenez, egoitza bagoitzean, bere ekintza plana adostu zuen. Ekintza plana adostu, eta gero sailkatu egin genitun. Sailkapenan hundi dator, zenbait egin egoitza periferikoetan, zentraletik egin behartzien ekintzek eskatzen zituztelako. Bale, orduan, horrela egin genitun, eta lanean jarri ginen. Denbora pasa, eta urte eta pikoren ondorioz, horri, egin bar genion azan, hirugarrengo pausua, ez da? Neurtu berrize, nola jundan asuntoa, eta berriz ere martxan ekintza gehiago jarri. Ezta? Gutxi gora bera, edozein planifikazioaren barruan, edozein proiektutan egiten dena. Bueno, egoitza guztia bisitatu genitun, egindakoa baloratu, eta ekintza berriak adostu genitun. Bueno, eta horretarako nahi gendun zerbait gure sisteman txertatuta egoteko adierazleak sortu behar genitun. Bueno, zer labur bilduz, zertan lan egin dugu? Barne rotulazioa, lehen hau kanpo rotulazioa landu gendun bezala, guain barne rotulazioa. Barne imprimakiak eta nolak bete oso ohikoa zan, denak erderaz imprimatzea, eta betetzea baita ere erderaz. Orduan, irizpide batzuk eman ditugu, zenbait klase eman ditugu horien gainean, eta bueno, gaur egun denak ez, baina imprimaki asko gehientsunak euskeraz imprimatzen dira, eta asko euskeraz betetzen dira baita ere. Bilerak, bakar bat ere etzan apenas euskeraz ziten. Gaur egun bilera gehientsunak euskeraz azten dira, naiz eta oraindik bukatu denak ez diran euskeraz bukatzen. Osea, bueno, badago lana. Baliabide informatikoak, gu badaukagu departamentu txiki bat, gure programak egiten dituna, eta denak beti erderaz egiten ziren. Gaur egun elebitan egiten dira. Orduan, aurrera pausoa baitare. Eta kontratazioetan, garbi genduken euskeraz etzekina jubilatzen zanen, importantea zala euskerazekin bat hartzea. Eta orduan, bueno, kontratazioetan bereziki hori lantzen ari geha. Erresumena, gaitasun bilakaera, ikusten duzue alde guztitan, ez noa gelditzea, baina hobetzen jungeala. Hau da, 2016an gendukena, 2019an gendukena. Batez ere kontratazio ekatio, bai, baina baita ere beste zenbait ekintzekatio. Adierazleen beharra, garbi genduken, neurtzen etzena, Kelvinek esan zon, ezin zala hobetu. Orduan, adierazle batzuk neurtu jarri behar genitun, eta neurtu, eta horien jarraipena egin. Erabaki genduen izango ziala, batetik gaitasuna, bestetik zerbitzu hizkuntza, lan hizkuntza, egiten diren kontratu berrien gaitasuna, eta ekintzen betetzen maila. Orduan, horiek urtero, bi urtez behin, jungo geha neurtzen, oso importantea zen guretzako bisuala izatea, eta bistazo batez ikusi ahal izatean nola goatzen, orduan, berde, laranja, kolore horiek, esate bateako berdeak esan nahi do, neurtzen ari garana 180etik gora doala. Laranja 130etik 80 eta gorria 130etik bera. Eta baita ere, eman diegu gune bakoitzari beste bosta adierazle horien zutabezkako grafikoetan irudikatzen ditugu. Hau da, aurreneko neurketa, gaitasuna bigarrengoa da, baina gainantzekoena aurrenekoa da, eta gero denbora serie bat egingo dugu eta bilakaera ikusi ahal izango da. Eta besterik gabe, eskerrik asko aitzeagatio eta aizeri baitare emandako eskainitako laguntzagatik.